Gaur gurekin ditugu Harribitxiko bi kideak, Iker eta Aitor. Txistuaren soinu klasikoa eta tresna berrien indarra uztartzen dituzten bikote hau tradizioari begiratzen dio, baina etorkizunari ere begiratzen diola errango nuke. Ez dakit, igual, akaso ikusleari bere lekuan jartzeko edo zueri ere ezagutzeko, igual azaltzen aldikuzue noiz eta nola sortu zenez Harribitxi proiektu talde hau. Guk kasi genuen kontserbatorioan, Nafarroako kontserbatorioan, eta ni konposizioa ikasi nuen eta Ikerrek txistua, ez? Eta gero ia... Zer? Hori bertan ezagutu ginela, bera txistuko ikasketak lehendabizi egin zituen, eta gero ni beranduago sartu nintzenean, bera konposizio ikasketak egiten egon zen, eta bertan ezagutu genuen elkar, eta hasi ginen, kontserbatorioa ekspreski antolatzen zituen ekitaldi batzuetan parte hartzen elkarrekin, eta alardeetan eta ibiltzen, eta burbat laguntasun hori jorratzen ere. Eta gero, gure lehen kontzertuan, Santi Meminen egin zenez? Bai, egin genuen hor pandemia garaian, sortekoak gu proposamentxo bat heldu zitzaigun Santi Mamineko kobetan jotzeko, eta Harribitxi izan zen ere olako pandemiako burutazio bat, eta nola esan, aukera horri heldu genion, eta repertoriotxo bat montatu genuen, baina momentu hartan ondinok ez genituen gure obra propioak idazten, baizik eta egiten genituen, euskal musika tradizionalean zeuden, repertorio horretako Harribitxi batzuk hartu, eta gure moldaketak egin genituen, apurtxu bat da gure formato berezi batera eramanez. Ez erranduzue, kontserbatorioan ezagutu zinetela, baina ez dakit ere nola hasi zen talde izateko ere helburu hori, ez? Azkenean, bertan ere zerbait egiten ibili zineten elkarrekin, baina ez dakit ze momentu iritsi zen, erabaki zenutela hau profesionalago egin behar dugu eta taldeari izena ere eman, ez? Hasi ginen frogak egiten, ez? Frogak egiten eta lehen repertorio historiko, txistuaren repertorio historikoarekin, eta gero, gure konposizioak egin genituen, eta poliki-poliki joan ginen beste instrumentuak ezartzen, hori da. Egia izan zen apur bat prozesu nahiko naturala, ezta? Santi Mamineko kobetan atari horretan jotzeko aukera hartu genuenetik, erronka horretatik tiraka, hor pandemia garaian gainera etxetik eta ondino ia gehiegirik irten gabe, egon ginen pentsatzen, ze ginen kapaz egiteko bi txistularien artean, eta ziatu ginen, beste erronka berri batzu, bere ganatzen eta txistulari duoari, antzina plazetan horren beste erabiltzen zen hori, indartzen eta etekin handia erabiltzen, eta ikusten ere bai, euskal txistuaren esparruan edo hiruzuloko flauta zuzenen esparruan normalean erabiltzen ez ziren beste instrumentu batzuk, beste kulturako instrumentu batzuk ere barne, gure gana nola ekarri edo pentsatzen eta bion artean orkesta txiki bat sortzeko moduak bilatzen. Eta hortik, prozesu natural horretatik, moldaketetatik tiraka, ikusi genuen, geneukala zer kontatu eta gogoa genuela bebai, tradizioaren klabeetan oinarritutako musika berria egiten gure set instrumental horrekin. Eta hortik, igaio zen. Ustut azkenean ere txistua Euskal Herrian haitz errotua dagoen instrumentua dela errango nuke. Baina zuek ere hor bertze pauso bat eman duzu, ez? Egia zen egin dugu apurtxu bat tradizioaren barruan ere beti egin izan den hori. Hartu zuretzako erabilgarria den zerbait
eta nolabait bueltatxu bet eman eta erabili, ezta? Tradizioa ez da zertan izan behar estatikoa den zerbait, baizik eta denbora berrietara moldatzen den zerbait eta aurrera prozesu natural batetan ere bai, bere lekua topatzen duen zeozer. Taldearen izena ere, nondik datorren, jakiterik? Bueno, gure musika berezia da, ez? Harribitxi, bueno, izenean, nola, hitzaren joku, edo nola zaten dago? Esan zu. Bueno, hitz joko antzeko bat da, hasieran komentatu dugun bezala, jada existitzen ziren eta repertorio tradizionalaren barruko obra berezi eta polit batzuk edo harribitxi batzuk hartu genituen oinarri gisa, eta hasieran gure proiektua edo ikuskizuna deitzen zen herri musikaren harribitxiak. Baina gero da, hasi ginenean gure obrak idazten, pentsatu genuen hori izen laburrago bat bilatzea, zerbait olan zuzenagoa, eta harribitxirekin geratu ginen, ze harribitxiren barruan badaude guretzako garrantzitsuak diren 3 gauza. Hasteko, harria bera, izan daitekeela musika tradizionalaren pisua eta sendotasuna duen hitz olan borobil bat, bi hitza ere bai, bi garelako, eta bitxia ere bai, egiten dugun formatua ez delako ohikoena. Ez dakit, zerran duzue elkarrizketa hasieran, zuen lehenengo kontzertuan etzen dituztela zuen kanta propioak eskaini, baina momenturen batean hori aldatu zenez eta zuek zuen kantu propioak egiten hasi zinetenez. Ez dakit, zerk eraman zizuten hori ere egitera ez? Zuek zuen musika propioa behar izatea eta konposatu behar izate hori. Bueno, artista korokorrean beti daukagu artistikoki nolabait adierazteko behar bat edo dei hori sentitzen dugu, eta aldez aurretik beste motatako proiektu askotan ere bai musika idatzi dugu, bai Aitorrek, bai biok, eta hori benetan pentsatzen genuen aukera polita zegoela, zeozer berria eta gure nortasun musikal hori agian gehiago islatuko zuen zerbait idazteko aukera horri heltzea, ezta? Bai, hori izan da, azkenean hori artista denok daukagu olako behar bat, gure artearen esparru desberdinetan komunikatzeko eta adierazteko, eta gure nortasun musikal hori edo gure kutsu pertsonal hori jartzeko, eta musika idaztea nahiko tresna potentea horretarako, eta oso polita da prozesua ere bai. Konposizioa zizketan ari garela, ez dakit nola egiten duzuen konposizio prozesu hori? Ez dakit batek ideia bat ekartzen duen eta bien artean lantzen duzuen, edo biek egiten duzuen lan hori? Bueno, gutxi gora bera, nik egiten dut, nola zaten da, gure esperientziarekin egiten dugu gure obrak, ez? Adibidez, ni Burlatan bizi naiz, eta ni egin nuen ezpatantza bat buruslatarekin, izenarekin, eta da nire esperientzia edo nire lekuan hori da. Orduan, beste obrak adibidez, Habanera bat. Baina Habanera beste esperientzia bat da, beste pertsonekin, eta horregatik egiten dugu gure obrak. Bai, normalean saiatzen gara musika zaratago zerbait kontatzen beti. Orduan, kontakizun horiei forma emateko, musika berria idaztea da guk egiten dugun hori. Eta gure unibertso pertsonal hori saiatzen gara hori isladatzen eta musikara eramaten, eta gure erro geografiko, historiko eta hainbat kondaira eta kontakizunen arira idazten ditugu gauzak ere bai, ezta? Eta gero, idazte prozesua batzuk
batzuetan, batez ere kontuan eukin da, ni Bizkaian bizi nazela eta bera Nafarroan, batzuetan apur bat bakartia izaten da, eta topatzen duzun historia kurioso horretatik tiraka, melodiaren bat sortzen denean idazten dugu, eta bakoitzak hasieran behintzat forma ematen genion banan-banan, eta gero amankomunean jartzen genuen material hori, eta azkenean, nolabait, saiatzen ginen, naiz eta agian Aitorren melodia bat izan, edo nirea izan, bakoitza bere hori, bere kutsua sartzea obran, ezta? Beti, ideiaren bat besteari bidaltzen diogunean, ez dira ideia itziak, baizik, eta beti uzten dugu espazio bat, bakoitza bere izateko, eta zure burua ere bai, albokoaren obran, isladatuta ikusteko, bestela oso zaila litzateke, ezta, zuzenekoetan eta grabaketetan, obra horiek zure egitea eta zureak izango balira bezala defendatzea. Guk behintzat, bentsetan dut hori dela egiten duguna. Eta gainera oso importantea da errepertorio berriak sortzea, gure instrumentuarekin. Adibidez, repertorio berriak sortzen badugu, hori esaten da txistua bizi da. Orduan, beharrezkoa da errepertorio berriak egitea. Azkenean, apur bat, txistularitzan aritzen garenok, badaukagu inork ez digu jarri, baina guk gure gain hartzen dugu horrelako behar edo ardura bat, eta da transmisioarena eta nolabaiteko ondare bat ustearen asuntoa, ezta? Azkenean, nahiko instrumentu idiosinkrasikoa da nolabait, eta espazio berriak txistorentzako sortzea, formato berriak sortzea eta errepertorio berriak sortzea, garrantzitsua da batez ere, atzetik etorriko diren belaunaldientzako, nolabaiteko erreferente edo bat eukin dezaten. Ez gu superauna garelako eta referente izan behar garelako, baizik eta ikus dezaten posiblea dela, bide propio bat egitea eta desberdina txistutik ere, bai. Ez dakit txistua den zuen komposizioan abia puntua, soinu bezala. Ez dakit horrekin hasten zareten konposatzen edo bertzea abia puntua duzuen konposatzerako orduan. Igual akaso bakotxak bide bat hartzen du, konposatzerako orduan, baina ez dakit txistutik hasten zareten edo bertze soinuren batetik. Txistoarekin, ez? Ez dakit gure ideia. Nik konpositorea naiz eta txistu musika egiten dut. Nik soinu hau nahi dut egin. Soinu honekin, ez? Soinu hori bilatzen duzu, ez? Hori da, ez dakit. Azkenean imaginatzen dut, musikariontzako gure instrumentua bera dena dela ama hizkuntza antzeko bat nola baita ere. Orduan, guk egia da, gure bikote formatu honetan, txistoarekin batera, musikatresna oso desberdinak eta kuriosoak erabiltzen ditugula, baina txistua beti erdigunean daukagula. Azkenean, guretzako komunikazio musikal tresna naturalena da, eta horretatik abiatzea garrantzitsua da. Gainera, azkenean gure melodia nagusi guztiak txistoarekin egiten dira eta jartzen dizkiogun beste komplementu hori edanak dira nolabait txistoarekin egiten dugun hori janzteko eta nolabaiteko base bat egiteko, ezta? Orduan hori, esandakoa, guretzako naturalena dena da txistu doinuetatik gure muin horretatik ateratzen den horretatik gauzak eta ehundura jostea. Imaginatzut gaur egun zuen errepertorioa zuen kantez osatua dagoela, baina ez dakit badu zuen hor errepertorioan kantaren bat zuena ez dena gustatzen zaizuelako, ez? Igual hasierako kontzertu horietan haunitz gustatu zitzaizuenez, nola geratu zen eta gaur egun ere erabiltzen dituzuen?
hainbat daude, ezta? Hasieran bai, erabiltzen genituen kontserbatorioan ikasitako obra batzuk ere bai, beti hor jada prestatuta zegoen materiala berrerabiltzea nahiko praktikoa izaten da, baina baita, adibidez, kontzertotan batzuetan oraindik jotzen dugun, gure azten eta jotzen dugun obra bakarra, ez da justo euskal repertorioko parte, baizik eta Brasilgo soro bat da. Eta egiten dugu ni gitarran eta Aitor txistuan eta perkusioan, eta oso kutsuna dugun pixinaren doinutxu bada, eta bou bibendo du izena. Soroa, antza, brasildarrek esate duten moduan da, beraien benetako musika tradizionalaren parte den genero bat. Gehien bat ezagutzen dugu samba eta bossa nova, baina bossa nova esaten dute dela pur bat, Amerikar girientzako eginda dagoen, ez da horrelako produktu prefabrikatu bat edo, eta soroa baitala, sentipenak adierazteko eta jaiaz eta ondartza zaratago, gauza pilo kontatzeko daukaten bide naturala, eta guk Carlos Núñez gaiteroari entzun genion bertsio bat, berak egindako disko batetan, eta bere bertsio horretan oinarrituta egin genuen gurea propio, eta oraindik jotzen dugu berezia delako, polita delako, eta jendea benetan normalean sorpresa hartzen duelako, ez da horrelako ritmoak edo doinuak txistuarekin egite ditugunean. Konposatzen den guztia eta gero ensaiatzen den guztiaren bukaera kontzertuak izaten dira normalean, ez? Horretako nik uste musikariak egiten duzue lan guzti hori, ez? Gero jendearen aurrean hori erakusteko, ez? Ez dakit nolako esperientzia den publikoaren aurrean jotzea eta batez ere formatu bitxi honetan. Claro, azkenean sormen prozesuak hainbat fase dauzka eta denak dira politak, ezta? Ideia zuk jorratzen duzunean, musikaren atzean kontatu nahi duzun historia hori bururatzen zaizunean, hori oso polita da, ezta? Eta momentu horretan gainera zurea den zerbait da, ondino inorrekin konpartitu ez duzuna. Gero, melodiak eta bilatzen ezten zerenean eta konpainamenduak idazten, badago beste alor oso polit bat, eta da holako orfebreria antzeko lan bat, badaukala bere graziz eta gainera hor egoten dira gure hartu emanak ere, bai, zelan bidaltzen diodanik ideia bat, edo berak niri, azten gara apur bat eta bakoitzari iradokizunak egiten, eta badago hor beste hartu eman bat edo konbertsazio bat, eta hori denari forma ematen diozunean eta ikuskizun borobil bat sortzen duzunean eta benetan jendearen aurrean aurkezteko aukera dokasunean, hor sarratuten da zirkulua, ezta? Hor hartzen dudana zentzua, azkenean artea pertsonen artean komunikatzeko tresnare da, eta benetan momentu horretan zuzenekoan da benetan entitatea edo pisua hartzen duan unea. Ez dakit jendeak nola hartzen duen, ez? Txistuaren eta bertze tresna horien kombinazio hori. Nolako harrera izaten dute kontzertuak, ez dakit? Ez dakit, ez dakit. Egia esan, kontzertuetan izaten dugun harrera itzela izaten da. Adibidez, aurreko astean Aurizberrin jo genuen kontzertu batean, egon ginen bertako Elizan, Eliza dotoretan dia, eta leporaino bete zen, eta harrigarria da zelan, herri horietan, herri guztia parte hartzen duen ekitaldietan, eta gozatzeko ekin zuten ez dakit predisposizio hori izan zen itzela. Aurrek urtean ere bai egoteko aukera eukin genuen eta lehendabiziko aldiz jaso genuen publikoaren bero berezi hori, ezta? Eta, kuriositatez ere hurbiltzen dira gure proiektura. Azkenean, lehendabiziko aldian ikusten gaituztenean edo etortzen direnean ez daukate oso garbi zerto bauko duten. Baina etortzen direnean ikusten dute gure kombinazioak ondo funtzionatzen dutela, emaitza borobila dela eta benetan gizon orkestare antzera aritzeko gaitasun hori landuta daukagula, eta harritzen dira nola bi pertsonen artean lortu daitekeen kolore paleta oso hori musika horretan nabaritzea edo. Ez dakit, zuen iritzi zein da, ez? Zuzenekoaren indar handien zuen kasuan? Bi gauza. Bata hori,
ez dela soilik musika, baizik eta musika zaratago, produktu borobila dela, ez bakarrik produktua baizik eta ideiaren alor horretan eta historio kontakizun alorrean ere bai pisua daukala, eta orduan badauka produktu kultural edo obra borobil baten ezaugarri gehiena badauzkala, edo esango genuke, buelta pilo eman diogu hori gainera, eta zidatu gara, nolabaiteko entitatezko zer sortzea, eta gero psikomotrizitate aldetik ez da, gauza desberdinak aldi berean jotzeak nahiko sorpresa sorrarazten du publikoan, eta normalean harrituta egoten dira horrekin. Guretzako ja normala da, baina hasieran genuzkan hor gure problematxoak eta gure jatik nervioso inkluso esango nuke. Kontzertuak ere emateko normalean entsaioak egin behar dira, zuen kasuan ez zarete hurbil bizi, ez dakit hori ere nola eramaten duzuenez, talde bezala? Kontatu dezaket gure entsaioen sekretua zein dan. Eskaitorren neska nire herrikoa da. Orduan, bizitan etortzen denean, jada aprobetsatzen dugu eta elkarrekin jotzen dugu. Dena den, arata guztiz ere bai, bakoitza bere aldetik, gaur juntatzen garen erako, saiatzen gara, gauzak ongi entsaiatuta egoten, frogak egiten, eta hor egun dauden teknologiekin, eta etxean bertan grabatzeko dauden aukera desberdinaz baliatuz, bai egiten ditugu gure frogatxoak eta bar. Inoiz ere bai egite ditugulako zoramen txikiak ere, horrekoan adibidez, soilik pare bat alditan elkarrekin jotako obra bat estrenatu genuen, baina, pentsetan dugu bai, kontzertuetan ere, batzuetan utzi behar dela, magia hori sortzeko espazioak edo, ezta? Azkenean, errutinatik ere bai ez egiteko aitzakiak ere bilatu behar dira, eta adrenalina puntu hori taula gainean ere sentitzea, badauka bere... Eta esperimentua ongi atera zen? Hori publikoak esan beharko du, baina zuek musikari bezala ongi sentitu zineten hori jo eta gero? Bai, ez. Baina beti esaten dugu, hemen besteak atz, baina jendeak oso pozik. Igual akasa zuek badakizkizuen akatsak igual bai ez, baina igual jendeak igual hori nabaritzeko akaso ez. Bai, baina normalean, ongi ezagutzen dugu, ez? Orduan oso erratza da musika egitea, ez? Ez dakit. Esan genezake, da eskarmentua daukagula bat besteari gure karentziak tapatzeko, eta ez, baina azkenean elkarrekin komplementatzeko, ez da? Eta nik askotan, esan beharra daukat, bakarrik jotzen dudanean, gustora ibiltzen naizela, baina Aitorrekin jotzen dudanean, badaukat olako babes bat, bera dakit, bera jarraituko didala, eta ni berari ere bai orduan, kontestu honetan bai ausartzen naiz horrelako zoramentxoak egiteko, ez da? Eta, agian izan da, hori olako bateko estreinaldi bat egiten duzunean, gehiegi pentsaturik gabe ere bai, agian ez duzu egingo teknikoki interpretazio perfektuena, baina bada zeo zer berezia eta momentu horretan guk sentitzen dugun emozio hori ere transmititzen da, eta jendeak hori igertzen dau. Orduan ikuste, jendeak olakoak egiten ditugunean, jasotzen duela, zeo zer edo momentu berezitzat edo. Eta hori guretzako ere bai oso polita da, eta arriskuak merezi dau. Atzetik egiten den lan guzti hori ez da bakarrik kontzertuetan bukatzen, esku artean duzu zuen azkeneko lana. Ez dakit hitz egiten aldugun lan horretaz? Zer duzue kontatzeko lan horreri buruz? Hauze da gure azkenengo lana, Alkimia izena du eta 3 abestidun EP bat da. EP honetan, lehendabiziko aldiz, ahotsare bai sartu izan dugu, badaukagu Maria Ereña, abeslaria, eta super gustora gabiz emaitzarekin, eta jendeak ere bai kantuei eman dion harrerarekin. Ikusten da moduan, musika eta formatuaz da gure bitxikeria bakarra, baizik eta gure produktuetan ere bai eta gure merchandising-ean saiatzen gara, artisautzaren kontzeptuaren inguruan gauzak eraikitzen. Eta kasu honetan, Inge Konde diseinatzailea da eta laguna,
eta musikaria gainera ere bai, artelan itzela egin da, origami bat da, eta origamia irekitzen duzunean, barruan horrelako hiru dimentsiotako erliebe antzeko bat ikusten da, eta motibo guztiak agertzen diren irudi, motibo eta gauza danak, elementu denak, gure letretan nolabaiteko papera daukate, orduan nahiko errepresentatiboa da. Kasu honetan da, formato fisiko eta digitalaren arteko hibrido bat ere bai, azkenean ez dago diskarik barruan, baina bai dago QR kode bat, eta QR kode horren bitartez, deskarga digitala lor dezakezu, baita bideo kurioso batzuk, zuzeneko bideo batzuk ere bai, eta zeo zer berezi egiten eta deigarria egiten saiatzen gara, ez da? Azkenean, gaur egun, edizio fisiko baten aldeko apustua egiten bali baduzu, egin behar duzu bereizgarria den zerbait, edo behintzat horren komuna ez dena. Jendeari arrazoiak eman behar dizkiogu ere bai, gure proiektua bultzatzeko eta bere dirua honetan ere bai apurtxu bat bada ere jartzeko.
Bai ez, azkenean beharrezkoa da nonbaitetik diru ateratzea ez bakarrik kontzertuatik ez, baina egia da gaur egun ere fisikoan ateratzen diren CD-ak edo, viniloak gaur egun igual, akaso daude, ez dakit kinenak gero gehiago erabiltzen dituen edo ez, baina justo CD-az hizketan pila bat musikarik erraten diate ez, nik bai erosten jarraitzen ditut, baina etxean ditut plastikoarekin gordeak ez duela gaur kasi egun non entzun. Ez, kasu honetan, modu honetan, bada aportatzeko modu bat, baina ez izateko plastikoarekin gordeta eta gainera bitxia eta polita. Bai, eske ja CD-ak erreproduzitzeko gailurik ez daukagu ez da kotxean, bez? Orduan moldatu gara garai berrietara, baina, guk tradiziotik ere bai egiten dugu hori, ez da? Nolabait gaurko egoerara moldatu, eta ez hori bakarrik baizik, eta nik uste formato fisikoan apustu egiten dugun orok, nahi duguna dena da, artelana bera erdigunean jartzea, ez da? Eta horrexegatik nik uste viniloa bueltan dagoela. Agian, segurazki viniloa eroste duten askok ez daukate viniloa erreproduzitzeko gailurik ere batzuetan, baina bertan artelanari eta arteari eta ilustrazioari eta musikaren atzean dagoen informazio guzti horri espazio bat ematen zaio eta garrantzia bat ematen zaio. Orduan, pena merezi du. Zeozer ez da bakarrik taldea laguntzea, baizik eta jakite azkenean gaur egun plataformetan kantaren izenaz gain, agian, eta taldearen izenaz gain ez dakizu zer dagoen atzean, baina niri behintzat kontsumidoren moduan gustoko dut jakitea non grabatu den, nor izan den ekoizlea, kolaboraziorik egon den edo ez, edo ikusi bai, argazkiak ikustea, eta ukitzea baita ere bai, objektu fisikoa bera, zerbait olan tangible edo, ez da, ikutu daiteken zerbait. Orduan, saiatzen gara, nolabait hori ere, gu ere publikoari eskaintzen. Txistua izanik zuen erramienta nagusia, tresna nagusia, ezakit nola ikusten duzuen gaur egunko egoera txistu laritzan edo? Adibidez, hemen Nafarroan txistu ikasleak asko daude. Ni kontserbatorioan lan egiten dut, Sarsaten kontserbatorioan, eta 12 ikasle daude. Orduan, Nafarroan jende asko daude, eta hori ikusten da, adibidez, alardean edo beste kontzertuan, eta adibidez, hemen oso pozik gaude, ezakit? Egoera ez da berdina, igual Euskal Herri osoan, geografikoki badaude zonalde batzuk, hobeto edo okerrago dauzela, baina presentzia behintzat badago. Eta, ez gaude modan, baina hor gaude. Eta nik uste, hori, ez dela desagertuko eta mantenduko den zerbait da, eta nik uste, gero eta txistuaren inguruko proiektu berritzaile eta desberdinak aurrera ateratzen ari direla, eta pixkanaka ari garela hori atzetik datozenei bide berriak edo egin daitezkela erakusten nolabait. Orduan, esan dakoa, ikasleak badauz Nafarroan, beste klubo batzuetan ere badaude, profesional bihurtzeko bidean agian ez daude horren beste, baina egiteko aukera ere badago, eta, ez daukagu esparru holan mainstreamean, ez daukagu lako esparrurik, baina bai daukagu presentzia bat, eta gero eta handiagoa, eta gainera txistuaren aurpegi desberdinak erakusten dituzten proiektuak aurrera ateratzen ari dira, beraz, behintzat ideia eta proposamen anitzat daude, eta osasuntsu gaudela esango nuke. Errango nuke zuen musika garaikidea dela, edo, nik zuen parte bat behintzat bertan sartuko nuela, ez dakit, zein ekarpen edo, ez, handiena den txistuaren garaikidetasunaren horretan?
Eski garaikidetasuna, oraintxe bertan musika egiten balin badugu, garaikideak gara, ez da? Ez dugu hartu horran denbora makina bat, Marty McFlyren hartzera, eta ez gara hemen agertu batean, ez da? Ez, gaur egun txosnagune batetan topa baldozu, bat banitik, ez dakit, larreindantzara edo fandongetaren jerin bat, orduan garaikidea gara, nahi eta nahi ez. Eta zer esan nahi duzuentzat tradizioa berritzea? Bueno, berritzea baino da erabiltzen jarraitzea. Eta tradizioaren klabe horiek erabiltzen jarraitzeko, zure, ez dakit, zure instintuari eta zure inguruan dauzkasun beste rekurtsoei begiratu behar diezu, eta modu natural batetan, bereganatu eta erabilgarria dan bitartean aurrera egin. Eskuartean duzuen epea, erran duzue abestiak ere daudela, euskaraz banago? Bai, 3 abesti. Ez dakit euskaraz dauden abestiak? Bai, 3 abestiak euskaraz dauz. Azkenean, euskal kulturaren inguruko proiektu batean, euskara erabiltzea garrantzitsua da guretzako ere bai. Gainera, ez nuen imaginatzen, ez da, holan gaztelaniazko di ingelesezko kanturik edo beste hizkuntza batzuetan. Oso naturala iruditzen zaigu euskaraz egitea eta beharrezkoa baita. Beraz, zuen proiektuan euskara garrantzitsua da? Bai, bitu kuriosoa da, baina Aitor euskara ikasten ari da, izan da Aitorren kasua kuriosoa da, da, euskal kulturaren barruan eta euskal musikaren barruan guztiz integratuta dagoen tipo bat da, baina hizkuntzari dagokionean, gaztelaniaz ikasi zuen eta hor badauka bere mugatxoa, baina hortan dabil, behitu gaur ausartu da gure elkarrizketatxoa euskaraz egiteko ere bai, lehendabiziko aldiz. Egia erran ikusten nuen bakarrak egin bartzuela elkarrizketa eta sorpresa politara mandut. Bai, nik ere eskertzen diot eta gainera beti saiatu naiz animatzen euskaraz egiteko, eta ni nire hizkuntza euskaraz den arren, ikastolan ikasi neban txikitatik, eskola publiko batetan eta D ereduan, eta euskara gure inguruan dau, eta aldugun neurrian behintzat euskaraz bizitzen saiatzen gara, eta artelan berriak sortu nahi ditugunean, gainera gure euskal kulturako elementuetan oinarrituta, nola ez dugu erabiliko euskara. Ez dakit, nolako erronka duzuen gaur egunez, sormenaren aldetik eta, komunikazioaren aldetik eta estenaren aldetik? Gaur egun musikari izatea ez da bakarrik ideia honek eukitzea eta jotzea, baizik eta badirudi bi barzarela hor, zaren jolas horretan, denbora guztizen hor atzean, edukiak ateratzen etengabe, eta, nolabait jolas horretan gu ere sartu egin gara pitxin bat, baina saiatzen gara kantitatea eta maiztasuna baino, behintzat, kalitatean fokoa jartzen. Eta orduan, ez ditugu gauza gehiagirik igotzen, baina, kontzertuak iragarri eta promozioa egin, egiten dugu. Egia da, klaro, du saiatzen garela obra berri bakoitzean elementu berriak sartzea ere bai, eta horrek askotan, planifikazio lan bat eta entxegu lan bat dakar, eta, klaro, promozioan eta sareetan denbora guztia ematen balin baduzu, batzutan, ez daukagu denbora kentzen digula gauza berriak egiteko, eta azkenean guk musika dugu ardatz eta horretan dihar dugu, ezta? Orduan, egiten dugu alduguna. Nola eramaten du musikari batek marketing lanak egitea? Egia esan da, igual, lan honen guztiaren parterik, ez dakit, gogorrena niretzako, ez da? Azkenean, guztoko duzuna musika egitea da. Gainera artistak askotan, beti gaude, fokoa jarrita gauza, ez dakit, sormenean eta sormen prozesuetan eta bar, eta pur bat biznesarena daukagu pur bat alboratuta, eta, egia da, gaur egun, nahi eta nahi ez, gauza biak nola baitu erakatu behar direla, eta, saiatu beharko gara, gai horretan ere bai, ingurindarra jartzen, azkenean, proiektu bat,
viable edo egiteko, ezta? Behintzat, egite ditugun inbertsioak, berreskuratzen saiatzeko behintzat. Nahiko bokazionala da, baina, betiko kontua. Exigentzia maila profesionala eta superaltua, gero erremunerazioa eta etekin ekonomikoa, askotan ez ere zean gertatzen da, baina, kasi ere bai, txistuan daukagu militantziagatik ere bai egiten dugu, eta hori, promeso egiten dugu, pixkanaka zareetan apur bat aktiboago egoteko aber. Eskatzen badizuet aukeratzea talde bezala izan duzuen une ez dakit berezi bat, kontzertu berezi bat, bakotxak bat erraten aldu, ez du zergatik biek berdina erran behar, Ez dakit, jakingo zenute, ez dakit burura etortzen zaizuen, zuen kontzerturen batean, une berezi bat izan dako momentutxo hori. Niretzako momentu gozo bat eukin nuen Arribitxirekin eta izan zen, pasadan Gabonetan, nire herrian, Sodupen, egin genuen kontzertua. Zergaitik izan zen berezia, kontzertu guztiak dira berezia eta denetan disfrutatzen duzu, baina bertan momentu arte gertatu ez zitzaigun zeo zer egon zalako. Gu normalean areto ertain eta txikietan aritzen gara, eta lehendabiziko aldia izan ezen herrian, kulturetxeko salatxo txiki batetan egiteko asmoa geneukan, eta horrela egon zen planifikatuta, eta handik egun gutxira, antza, jendea hizketan hasi zen, eta animatzen hasi ziren, eta udaletik daia jaso genuen, eta esan ziduten, batean hori, espazio aldatu behar genuela, eta pilota helekulara eman behar genuela, segian jende asko etorriko zelakoan edo, gainera herriko kolaborazioaren bat ere bazegoen, Maria Ereña, baita Sodupekoa da, eta kantatzera etorri zen, Sodupeko abesbatzarekin ere bai, edo parte batekin, bekuin genuen kolaborazio hori ere bai, eta dantzari batzuk ere bai, Sodupeko Gazteberri dantzataldeko batzuk ere bai, etorriko ziren gauzatxo bat egitera. Guretzako zen, herriko beste kultur elkarte batzuekin eta kultursale batzuekin, elkarlanean aritzeko aukera polit bat, eta baita, nolabait, behintzat sala txiki hori, ea betetzen genuen ere bai, olako estrategia txoren bat, ez da jendea erakartzeko, eta apur bat eskuetatik joan zitzaigun, eta frontoia leporaino bete zen. Eta batean, guretzako behintzat, txikia dan proiektu batean tamaina eta dimentsio hori hartzea, eta herriaren babes eta bero hori modu horren zutzuan eta bapatean holan jasotzea, nahiko berezia izan zen. Jaso baita, zuen momentu hasi da. Sodupen, asko gustatzen zaidan, bai. Nik esango dut Aitorren orduan, Aitor, esan genuen San Ferminetako alardean gu ere bai, konbidatu bezala. Baina, adibidez, ze urtean? 2023, txistu alardean, San Ferminetan, alardean, bi abestik, jo genituen. Eta niretzat, txikitatik, 10 urtekin hasi nintzen, txistua jotzen alardetan, eta niretzat pasada bat zen, eta gainera Ikerrekin, ez? Ikerrekin, kontserbatorioan ikatzi genuen, eta oso berezia zen, niretzat, bai? Gainera egun horretan ere bai, luxusko arreglo eta formato bat eukin genuen ere bai, txistulari banda arraldoi bat atzean, aizesko metalak, perkusioak, abez bat oso bat ere bai, orduan San Ferminetan, kriston eskaparatea guretzako, ni pertsonalki hemen ikasita eta alardean horren beste urtetan parte hartu izanagatik ere bai, etxeko moduan sentitzen naz eta holan tratatzen naute, eta izan zen gure abestiak bere bai beste plano batetara eramateko eta gure repertorioa frogan jartzeko erronka handia. Azkenean gure obrak planifikatuta daude eta jaio dira biren artean egiteko, eta batean ikusten duzunean aguantatzen dutela olako formatu handi bat
eta badagoela espazioa elementu berriak sortzeko eta ehundura berriak sortzeko horretan, izan zen super berezia. Eta baita jaso genuen, Eta gainera... Iruñako, bero hori ere, bai. Eta gainera beste lagunekin, ez? Bai. Oso berezia zen, beste lagunekin gure proiektua bitzia, Garri Bitxi, jo genuen, orduan oso, guretzat, ezakit, oso berezia zen, ezakit? Bai, baina ez bakarrik berezia, gainera ja soilik alardean gure obrak jotzeko gonbidapena jasotzea nolabait ere da, gure proiektuaren onespena, balorazioa eta ongiritzia jasotzea txistuaren barruan pisudun pertsonengatik, txistulari handiak daudelako hor, konposatzaile handiak ere bai, eta lagunak aparte, baina hori, txistuaren alor profesional horrek nolabait ere eman digu privilegio hori eta onespena, eta guretzako horrelako saritxoa jasotzea, emozionantea da. Galdera hau zaila egin baldin bazaizue, horrengoa akaso zailago, utziko ditut bertze minutu bat ere pentsatzeko. Zuen errepertorioko kanta bat aukeratzea eskatzen baldin badiezuet, jakingo zenuten bat aukeratzea. Zuretzat? Bakarrik bat. Bakarrik bat. Hori kabroika handia da, bakarrik bat aukeratu behar izatea. Beitu, artistak normalean egoten gara bereziki emozionatuta, egin ditugun azkenengo konposizioekin, beti saiatzen zara, daukasun honen ateratzen, orduan, guretzako, gure obra denak oso kutxunak diren arren, niretzako berezia adibidez da Naramani, azkenengo EP honetan idatzi duguna. Zergaitik, Mariak ahotsarekin lortu duen emozio puntua nire ailegatu egiten zait, txistua badauka bere momentu politak eta oso ondo enkajatuta dago, eta gainera sartu dugu lehendabiziko aldiz ere erdi aroko musika tresna bat, zarrabetea, zanfona edo, eta eta harmonioa txistuarekin aldi berean jotzea, eta lortzea txistua doinu egitea, eta baita euskarri harmoniko bat sortzea aldi berean, niri hori berezia iruditzen jat, eta gainera daukan tempo motela eta daukan karga emozionala niretzako potentea da, nik hori aukeratuko nuke. Bai, pues niretzat begirada. Begiradak abanera bat da, eta erritmo pixka bat gehiago dauzka, eta gainera letrak, hitzak asko gustatzen zait, eta kontatzen da nire, nola zaten da hori da. Eta horregatik asko gustatzen zait jotzea. Kolaborazioak eta elkarlanak hitz egin duzu ez? Ez dakit, ametxetan edo baduzuen kolaborazioaren bat, beti hori izan duzuela, gustatuko zitzaigun, ez dakit norrekin kolaboratzea. Pertsona bat edo instrumentuak edo... Ez, pertsona talde berdin zait, ez? Ez dakit. Badakizu? Esan. Alde batetik nire gustatuko litzaidake kantaren batetan inoz, zer berriro egiten baldin badugu, Idoia Sormendirekin egitea, Idoia, hortxe dokozu, besutxoa, rekadutxo bat, eta Nacho de Feliperekin. Amestea doakoa da, ez da. Horregatik errandut, nik errandut, hor burutan... Ez dakit, Ez dauka, ez dakit. Nacho de Felipe bai, erreferente bat da, guretzat, edo feten-fetenekin. Bai, Diego Galaz eta Jorge Arribas. Beitu, guretzako talde hori feten-feten, Burgos eta Valladolidekoak diren arren eta berez hori, euskal kulturako
ezaugarri berdinak ez dauzkagun arren, musika tradizionala super ondo defendatzen dute, bikote artistiko itzela sortu dabe baita, eta talde bezala lortu dutena, eta hortaz bakarrik bizi dira. Ehundaka kontzertu egite dituzte urtean, orain uste Fitorekin urte behar direla jiran, behitu zelako kotak lortu dituzten, Betusta Morralekin kolaborazioak, ekoizpen lanak mundu guztiekin, eta dana musika tradizionaletik, eta beraien erroak oinarri hartuta eta beraiena defendatuz. Ez da, orduan guretzako dira, referente itzela. Bai. Ez dakit gaur egun eta etorkizunari begira, ze asmo ditu taldeak? Nire ustez, errepertorio berria sortzea, ez? Eta edo, gure errepertorioekin beste proiektu bat egitea, ez dakit, adibidez bandarekin, adibidez, ez dakit, orkestarekin. Orkestarekin, jode. Edo beste txistularien, beste taldeak, edo ez dakit, ez? Bai, alde batetik gure helburuak dira, bigarren diska bat sortzea, jada ideia batzuk badauzkagu, eta musika baino, musikaren atzean kontatuko ditugun hainbat historia eta gauza badauzkagu atzetik, eta hori da gure abiapuntua gauza berriak sortzeko, eta baita berak esandakoa, ez da, jada dauzkagun obra, bai, formato oso desberdinetan, eta alor desberdinetako artistekin aurrera ateratzea, eta, besteek gure erakartzen duten horretaz baliatzea eta ikastea. Orduan hori, errepertorioa mugitzea eta jotzen jarraitzea, hori bai. Nik bukatzeko badaukat, galdera edo mezu bat bidaltzeko proposamen bat, baina zakizueri zerbait geratu zaizuen hor erran nahi duzuena, kontatu nahi duzuena, edo zerbaitaz ez dugun hitz egin, eta horreri buruz hitz egin nahi duzuen? Guk esan beharrekoak esan ditugu, baina badago gauzatxo bat, mezu bat edo daukagu programatzaileentzako. Ausartu zaitezte mesedez, gauza ez diot gu, baizik eta gauza desberdina programatzen. Bitxikeria pilo daude euskal musikaren panoraman, benetan pena merezi dutenak, eta benetan lehen mailako musikari pilo daudela gauza interesgarriak egiten. Orduan izan zaitezte ausart eta baita erabili nolabait zuongan daukazuen, ez dakit, erantzunkizun edo, baina bai daukazuela zuek botere bat. Eta da, kultura adierazten anitzei, desberdinei eta kuriosoi espazio emateko ahalmena daukazuen ez, animatu, ze pena merezi du, jendeak benetan ez bakarrik gure proiektua baizik eta beste proiektu desberdinak edo direnak benetan eskuak zabalik jasotzen dituztela, eta dena ez dela etekin ekonomikoa edo zifrak, baizik eta artea jar dezagun artea erdigunean berriro eta ausartu proposamen desberdinak aurrera ateratzen. Gainera behar dugu, ze gurea bezalako proiektuak askotan ez daukagu zirkuito zehatzik, orduan ibili behar gara hor matxeteagaz hor oianean barrena leku egiten. Hori alde batetik eta bestetik, gurea bezalako proiektuak programatzeko animatu diren hori, bezarkada bat eta gure errekonozimendua ez egontzako ze benetan eskertzekoa da. Nik nire partetik azkenekoa, normalen eskatzut mezu bat bidaltzea ez, honetan hasi nahi duten gazteei, edo ez horren gazteez, beraien proiektuarekin, edo, normalean hartut ez, musika talde, edo ez dakit mezu bat ez, nondik hasi? Begira, gustoko baduzu, egizu. Ezain, guaz gaude inori holan gomendioa botatzeko, ez gaude botatzeko moduan, hori aldez aurretik esan nahi dugu, baina guk behintzat egin izan duguna izan da, musikalki guk geu izan, beharra sentitu dugunean artistikoki zerbait adierazteko egin, bueltak eman, landu eta disfrutatu.
Eta hori izan behar da abia puntua. Gero, etorri behar den guztia, ongi etorri izango da, baina saiatu behar zara disfrutatzen, zuri proiektuak edo zuk daukasun ideia hori aportatu behar dizu zerbait, ze bestela nekez lortuko duzu besteekin komunikatzea, eta badagoela publikoa danantzako. Hau da, zurea apur bat, ikusten balin baduzu oso zurea dela eta zalantzatan balin bazodea nori gustatuko jakon edo, beti dago baten bat, zure frekuentzia berdinean vibratzen duena, eta zure proposamen artistikoa benetan ez dakit, signifikatibo izango dena berantzak orduan, ausartu, gozatu eta sortu. Nire partetik eskerrik asko bikote elkarrizketa honengatik. Bueno, eskerrik asko zeuei, ez da lehena biziko aldia Saloa telebistan gaudela, eta beti egon gara super gustora, eta zuei bebai eskerrik asko, gurea bezalako proiektutxo txiki hauei espazioa ematea gaitik, eta aurrengora arte, mi esker. Zueri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.